Bueno, txetx, erakoa, bizi mugimenduaren eta alternatibaren sortzaile etakoa. Bueno, ba, egia esan txetxekin beti ari gara asko ikasten, nire gara dira egiten dugu, bere esperientzia, bere militantismoa, bere ikuspuntua beti oso aberasgarria da guretako. Eta gaurkoan, horratu dutuen gainan, ba, oso adikua. Bizi, bueno, bizi badakizu iparraldeko mugimendu sozial eta ekologista da, justizia klimatiko eta justizia sozialaren alde borrokatzen duena, eta bizik martxan jarri duen alternatiba, dinamika edo prozesua aurkeztuko dugu gaur txetxe. Europan zehar, klimaren inguruko mugimendu iraunkor bat sortu nahi duen prozesua. Bueno, esan behar baita ere, aurreko alternatiba Baiona, antolatu zenetik bi urte pasatzen dara, gaur egun Europan zehar 113 uste dute alternatiba dela, eta baita Haiti, Togo eta Tunisian ere antolatzen ari direla alternatiba. Bestalde, bueno, alternatiba izan da Pariseko COP21 egon diren eta mobilizatu diren indar militante nagusietako bat, eta izan dago mobilizazio horienetan, ba, atzean egon da. Guztioetaz, hitz egin hori gugu gaur txetxek, eta ni besterik gabe hitz ematen diot. Amar txilarte edo amarteko.